Bizipoza eta Juneren egoak gaurkoan protagonistak hementxe Segura Irratian. Gurean izan ditugu eta mundu berri bat guztiontzat bere hirugarren CD-a, DVD-a kaleratuko dute. Martxan jada grabaketa lanak. Eta horren berri emango digute. Leire Elizegi Beloki eta Yolanda Martínez. Hementxen ditugu prest, kaixo, egunon? Egunon. Zer moduz? Kaixo, egunon. Kaixo. Ondo? Bai. Ondo, eskerrik asko gonbidapenagatik hasteko ere bai. Bueno, alde batean, hala esango digu entzulei, alde batean Leire Elizegi Beloki dugu, Bizipozatikan, kaixo Leire? Kaixo, egunon. Ahotsak behintzat izenarekin bat egiteko, ezta? Eta beste aldean dugu, Juneren egoaketikan Yolanda Martín, egunon, Yolanda? Egunon. Zer modu zaudete ondo, ezta? Bueno, postik. Bizipozarekin gaude. Baietz? Hori da. Bueno, Leire, zurekin hasiko gara, askotan izan zarete hemen gurean, Bizipozatikan, proiektu hau aurkezten ere, lehenengo diska martxan jarri zan, bigarrena ere, eta hirugarren bat bidean dago. Zer suposatzen du honek Bizipozarako? Bueno, Bizipozan aizkenean helburu nagusi badaukagu, 35 elkarte hauen eguneroko errealidadea transmititzen dituzten balore guzti horiek gizarteratzea elkarrekin batuta euskaretik eta euskeraz. Eta, bueno, proiektu zehatz honek ere horixe du helburu, horixe du helburu eta gainera elkarlana handi batean, eta elkarlana elkarteak eta Euskal Herriko sortzaileen artekoa. Orduan kasu honetan, musika, irudia eta hitzen bidez, errealidade hauek gizarteratu, balore hauek gizarteratu eta esandakoa. Denon artean, elkarrekin guztiontzat beharko lukeen herri inklusiboa eraikitzen jarraitzea, euskeratikan eta euskaraz, proiektu honekin ere horixe lortu nahi dugu. Eta orain arte, ezakite kontua daukezun Leire, baina orain arte guztira zenbat elkartek parte hartu dute proiektu honetan? Bueno, guztira, Bizipozan 35 elkarte daude. Bai. Orduan, aurtengo edizio honekin elkarte guztien kantu eta bideoklipak sortuak izango ditugu. Hau da, aurtengoan 11 elkarterenak sortuko ditugu, eta beste guztiak lehenengo eta bigarren edizioan sortuak daude eta ikusgai ere bizipoza.eu sorrialdean. Eta, bueno, jakin nahi dugu, grabaketekin hasi zaretela, baino noiz aurre ikusten duzue CD-a, DVD hau kaleratzea hirugarren hau? Bai, batzuk esan bezala, grabaketak oraintxe aste honetan ari gara elkarren grabatzen abestiak, baina, bueno, udara aurretik eta udaran zehar ere elkartek, elkarte bakoitzak bere lokalizazioan ere irudiak jasoak ditugu, eta, bueno, orain beste lan guztiak edizio lanak eta etorreko dira, eta aurkezpen eguna ere zehaztua badegu. Izango da, urtarrilean, hau da, 2023ko urtarrilaren 28an, orduntxe izango dugu dena ikusgai, eta CD eta DVD eta liburuxka ere eskutan, eta hori salgai ere. Primeran, bueno, esaten ari gara, elkarteak, protagonistak proiektu honetan, eta gaurkoan Juneren egoak izan da, lehenengo hori hirugarren diska honetan hasi berri den elkartea, eta, bueno, elkarteko kidea dugu Yolanda Martín, egunon, Yolanda, kaixo? Egunon berriro, kaixo. Bai. Bueno, hasiko gara proiektuaren inguruan hitz egingo dugu, baina gogoratuko diegu entzulei Juneren egoak zer da, ze lan egiten duzuen, zein da zuen helburua? Bueno, Juneren egoak gaixo dauden aurren familiei laguntzeko elkarte bada. Ez dago hor zentrauta gaixotasun batean edo,
Baino, bueno, gure asmoa da, hori, familiek, gaixotasun baten ondorioz edo dolu baten ondorioz, aur baten ondorioz, hori, beraiek ze beharrak dituzten, guk jasotzen ditugu, aztertzen ditugu, eta segur zenolako beharrak diren, eta segur zenolako irtenbideak eman ditzakegun, gure makinaria jartzen degun mugimenduan. Hori, batez ere, eta hau baita ere dago oso erlazionatuta bizipozako helburuekin da sare bat sortzea. Eta sare horretan, bai beste elkarte batzukin, beste erakunde batzukin edo profesional batzukin lan egiten dugu elkarrekin. Behar hoiei erantzuna edo emateko. Berez, 50 voluntario gaude elkartean, eta bi helburu ditugu nagusiki. Alde batetikan komentatu detena, familiei sare bat eskaintzeko laguntzarako, eta gizartean lan egitea sensibilizatzeko, edo batez ere batzutan pentsatzen dugun, ez dugu pentsatzen inguruan behar horiek daudela, baino bai, badaude, eta batzutan edo gehienetan gizartean ez direla zabaltzen edo ikusgarritasuna ez dutela, ez da? Eta hori, komentatu duguna, voluntarioak zaintzen ditugu, profesionalak ere zaintzen ditugu, beste elkartekin lan egiten dugu, eta segur zenolako jarduerak dauden edo beharrak dauden, ekimenak sortzen ditugu, adibidez, urriaren 15ean gure Juneren egoak eguna egingo dugu, eta hoietan hori egoera hauek zabalduko ditugu, eta batez ere izango da ondo pasatzeko aukera bat ere. Berriro elkartzeko aukera bat izango dela. Bai. Eta, bueno, bazekien nien, esando Leirek, 35 elkarteko osatzen duela bizipoza, berez, iritsi behartzi zuen aukera hori ere, ez? Bai, eta, nola jaso dezue, edo, nolakoa izan da, ez? Jakitea baita zuek parte izango zaretela hortan, diska batean, CD batean. Lehendabiziko, guri heldu zitzaigun email bat, bizipozatik bidalitako email bat, eta komunikazio pixkat ofizialagoa, eta hasi ginen martxa jartzen ideia eta asmoa, eta nola jaso genuen? Oso pozik jarri ginen, eta gainera guretzako da ore bat, nola baita esateko, parte hartzea horrelako ekimen haundi batean, gu beti esaten dugu gauza txikiekin gauzak haundiak lortu ditzakegula, eta guretzako izan da, ez dakit, nola esango genioke ezetz gonbidapen honi? Ezetz? Eta zenbat jende parte hartu duzu edo ez dakit lehenengo kanta garatzen duen gero bideoklipa edo oraindik ere zehazteko duzue edo zenbat jende parte hartuko duzue hontan? Berez, zenbait etapetan uste dagola proiektu hau guretzako. Alde batetikan, grabatu ziren irudi batzuk eta hor familiekin eta grabatu ziren, eta astelenean izan genuen kantaren grabazioa, orduan ez dakitzen jende gauden sartuta, baino gutxi gora bera, 30 pertsona edo, gero baita ere, elkarte honetan, lehen esan detela, makinaria jartzen dugu martxan, eta hor, eskuak eta bihotzak eta buruak jartzen ditugu sarean, eta venga, aurrera. Hori da. Eta, abestia aipatu duzu, grabaketa urriaren 3 izan zen, orain dela 2 egun. Miren Artetxe bertsolaria kantaren letragilea da, eta abeslari ahotsa jarri diote, Ines Osinaga, eta Iñaki Etxezarraga, artistak musikariak, eta ez dakit entzuteko aukera izan duzuen. Bertan izan zineten? Bai, entzun genuen zoragarria benetan, kriston energia, kriston poza. Hau da primizia bat, Leire, ez dakit, baino. Atera ginen danok, dantzatzen, emozioak hor pilpilean egon ziren, maravilloso. Bai,
Leire, zuretzat ez da lehenengoa, baina emozio horiek berdin jasotzen dituzu edo, Leire? Ba, berdin eta intensidade handi egia esan. Gaina, grabaketa bakoitza ere, ez, bat da, osea, bera da, eta bertan sortzen den magia, ez, da magia bat, ez da nola deskribatu, hori Jolek esan duen bezala, ez, juntatzen gea denok, juntatzen gea bai abeslariak, letragileak, bizipozako lagunak, elkarteko lagunak, denak, ez, eta, bueno, ba, grabaketak egiteaz gain, entzuten dugu kantua, Jolek esan duen bezala, dantzan bukatzen dugu, lehenengo aldia da ere, ez, entzuten dugula ere instrumentu guztiekin, letrarek, eta orduan hor, emozio pila bat, eta egia esan, da, emozioa bata beste ere jarraian. Bai, gozamena da. Bai. Eta, Joli, zer suposatzen du Juneren egoak elkarterako mundu berri bat guztiontzat proiektu honetan parte hartzea? Nik uste dut, elkarlanatik sortzen den guztia ere, guretzako motorra da, indarra da baita ere, familientzako, elkartearentzako, eta bestaldetikan nik banatuko nuke edo esango nituzke bi gauza. Alde batetikan dago lo tangible, ikusgarritasuna emateko Juneregoak elkarteari, bestekin konpartitzeko aukera, eta gero dagola ikutu ezin dana edo esaldietan edo hitzekin oso zaila dana esatea, pasioa, emozioa, ez dakit nola esplikatu, bi alde ditula, alde batetikan hori ikusgarritasuna eta proiektuan dagona, eta bestaldetikan ere ikuitzen ez dana. Eta hori ere oso importantea da, eta gure lana, orain, astelenetik ona, gure lana dala, zabaltzea hori ere, elkartean, familiekin eta beste kideekin ere. Bai, eta hori bizitzen donak, hori zaila dela, ez da, hitzekin guri kontatzea, hori bizi duzuelako. Bizi behar da, bai. Eta, Leire, lehenengo elkartea ezagutu dugu, Juneregoak, baina ez dakit kontatu daiken edo ez, aurreratzeko moduan zein den urrengo grabaketa egunean gerturatuko diren musikariak, edo kontatzeko zerbait bai, Leire? Bueno, larun batean aurreratu dezakegu, larun batean ere grabatuko dugu Agipase elkartearen kantua, eta kasu horretan letra Ainhoa Agirre Azaldegik sortu du, eta besten izango ditugu Goazeneko lagunak, eta bueno, kantu guztiak ere dira berriak, eta konposatu ditu kantu guztiak Xabi Zabalak, 3 edizioteko kantuak, orduan hori bai, aurreratu dezakegula, eta aipatu ere, ez, guzti honetan ere babesleak, ez, babesleak ere badaudela, eta 3 urtetan jarraian, ez, elkarlanean aritu gehala, eta Laboral Kutxa Fundazioa, Fagor, Irizar, eta Danobat Group ere, ez, proiektu honetan, hori, elkarlana ere zabaltzen dela, guztiekin. Hori da. Bueno, esan dugun bezala, alde batetik Bizipozako lagunak, Leire, Lizegi, beste aldetikan Yolanda Martin, Juneren egoaketikan. Ez dakit zerbait, ahaztu zaigun zerbait gehiago aipatzeko duzuen, Leire edo Yolanda? Bueno, ez dakit. Bai, Leire zu. Bai, Bizipoz, bueno, aizenean komunidade bat, ez? Bizipozan komunidade bat osatzen degula, ez? Guztion artean, ez, bide hau egiten ari gehala, herri inklusio hori, ez, eraikitzeko bide hori, eta bueno, bide horretan, esan bezala, komunikabideak zuek ere, ez, zui ere eskertzea, komunidade horretako parte zeatelako, eta zuek ere, ez, bide honetan, ez, garrantzitsu zeatelako, eta aukera hauek ere, ematen dizkigu zuetelako, eta hori, sentitzen degula elkarrekin bide hau egiteak, merezi dula. Eskerrik asko zuei ere. Eta Yolanda, zerbait aipatzeko zuk edo? Eskerrak eman nahiko nituzkenik ere, Juneren egoak elkarten partetikan, bide honetan, elkarteak eta pertsona zoragarriak aurkitzen ditugulako, eta gaur egungo mundua nik uste dut aldatu dezakegula, horrelako gauzak eta horrelako energia mahai gainean jarrita,
batzutan gauza txikiak dirudite, baino ez dira hain txikiak. Hori da esango nukela, eta benetan eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuei, beste behin gurekin bat egiteagatik. Ze Jolandan gaurkoan proiektu honetan, baino ez zan lehenengo aldi ez da segure erratiarekin bat egiten zenuela. Bai. Eta Leire zuri ere, eskerrik asko beste behin gurekin bat egiteagatik. Oso, no, mila esker. Esan bezala, animo pila bat, eta urtarrilean ikusiko dugula lan honen emaitza, ez da? Hori da, urtarrilean dena ikusgai. Gaudela. Hori da. Hori da. Esan bezala, eskerrik asko bioi, eta, ondo izan, hurrengora arte. Mila esker. Agur. Mila esker, besarkada bat, agur.